Gai honi adarretatik ongi heltzeko behar duguna da sorburura joan lehenik eta bai. Sorburu esaten duzunean, liburuan hasiera edo lehengo kapitulura esan gure zu. Bai, bertsolaritzaren iturburura, azken finean testu inguru hartara joan. Joserra, bertsolaritzaren sorrerari buruz zer dakigu? Ba, ezer gutxi. Beti bezala herri honetan dago mito bat eta kontramito bat. Hemen esan izan da, ba, euskaldunak bertsolari ginela ia euskera asmatu zenerako. Eta horren kontrakoa beti bezala, pues, euskal kontuen kontra sistematikoki daudenek, ba, nazionalistek asmatutako atzo gauerdiko inventoa dala, eta hori ere ez da egia. Alare, 15. mendean, 1452ko Bizkaiko foru zaharrean debeku batzuk agertzen dira. Bai. Bi, bereziki zer diote debeku horiek? Bata da, Europa osoan oso ohikoa zana, hiletariak edo erostariak, hau da, norbait hiltzen zanean kontratatzen ziren emakume batzuk, eta hildakoaren behilan egoten ziren ba, negarrez eta negar horietan tarteka gauza batzuk ba, hildakoaren izenat, improvisazio, tiki bat egongo zan. Eta beste askoz ez interesantea honen ustez dira profazadak deitzen direnak, eta dira foruak berak esaten du emakume lotxagabeak azokatan eta jende asko biltzen zan lekuetara joten zirena, jendea iziria sartzen eta barra jotzen. Eta Josera, galdera, gaur egungo bertsolaritzan antzeko zerbait bilatzeko, ze garaikia fan biharrako? Salto tiki bat egin behar dugu, hiru mende terdi. Kontua da, lehen bertsolaritzaren aintzindari izan litezken genero hoietan emakume bakarrik hiltzen ziela, eta 19. mendean agertzen direnak dira gizonezkoak, eta beren erabiltzen den formatoa da desafioak. Desafioa ia beti bi bertsolariren artekoa izaten zen. Ez, desafio mota hori ez. Bertxotan aritzen ziren. Hori da. Eta orduak iraun zitzakeen. Batzuetan baita batek amore eman arte ere. Berdinketa zegoen kasuetan, batzuetan buruz bertso gehien abesten zituenak irabazten omen zuen. Ia, irudikatu, Bilabonako plaza 1801. Bertan, Juan Ignacio Zabala amezketarra alde batean eta Jose Joaquin Erroizena, Txabalategi Hernaniarra bertzean. Eta 4000 entzule inguru haiei begira. Apustuan bakoitzak 5 ontza urre jarri zituen. Bakoitzak epaile bana eraman zuen, eta hirugarren bat ere egon zen, inpartziala. Bi ordu luzez jardun zuten batak bertzea nola menderatuko. Azkenean, garrasika eta oiuka entzuleek hartu zuten erabakia, berdinketa. Biak berdin-berdin aritu zirela.